bere jatorritik izakia, suntsiketatik, heriotzetik, edota ahazturatik zerbait berreskuratzeko borrokatu izan da. Euskaraz alde egiten baldin bazien eta eraztun bat jartzen omen zien, euskaraz hitz egiten zuen horri jartzen zioten, eta ume baten ikuspegitik elkarri salatu egiten zian. Eta galdera horiek botatzen zizkien, berakin parte hartu nahi zutenei edo. Eta oso berritzailea omen zan garai hartan, eta berak erabiltzen zuen galbaia. Bai, pieza txikiak eta ez. Lehenengo nik uste dut danok irudikatzen dugula mai hortan, ez da? Eraikiz... Berak zera azaltzen dana, guain irakurriko dut, ez dakit, baina zerbait jarriko dut. Ez dukak ikusten ditu, bai. Bio filarrek utzita bezala xe. Atek itxi ditu, tarteka Barandiaran Fundaziotik bilera batzuk egiten dituzte, eduki genituen Euskararen egunean